Kaixo, Nur Musaik naiz, Ungikoa naiz, eta, islamari buruz hitz egingo dut. Ramadana zatitzen da norabait nagusiki 3 etapetan, badau lehenengo 10 egunak, gero badauz beste erdiko 10 egunak eta azkenengo 10 egunak. Azkenengo 10 egunetan dira oso garrantzitsuak, ze horietan da gehien egiten dugun, egun horietan Koran askoz gehiago irakurtzen dugu, otoitz askoz gehiago egiten dugu, eta azken 10 egune horietan badau gau bat deitzen dela Leilatul Qadr edo dekretuaren gaua deitzen dela, eta gau hau oso berezia da, eta guretzako bada mila hilabete baino hobeagoa. Eta gau honetan aingeruak jaisten dira, eta hurrengo urtean gertatuko dena idazten duten, eta horregatik deitzen da dekretuaren gaua.